Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara, gaurkoan lehenbiziko atalean Mikel Altzuart izanen da gurekin, badakizue berak Tutarimuno arraultzak goizten dituela ekologikoan eta azken asteetan buia sumatu da, salmonela gaitza dela eta zenbait oilategi bertako oiloak hiltegira eraman dituztela eta Mikelek ze kontatzen digun. Ondotikan Josu Sarobe Nafar gobernuko albaiterua izanen da gurean, eta azkenik saioari amaiera emateko, Amaiurko Artzai egunaren inguruan solastuko zaigu Koldo Goienetxe. Saioaren hasieran esan bezala, oraingo honetan, oilo sektorearen inguruan solastuko gara, konkretuki ekologiko atalearen inguruan, eta gurekin Mikel Altzuart dugu, badakizu bera, Tutarimuno arraultzeak goizten dituela, bere oilategian. Eta Mikel, badakigu orain dela aste pare bat ere aipatu ziguten, oilo sektorean badirudi bildurra edo sartu nahi dutela, eta ez bakarrik bildurra, baizik eta noski etxalde batzuk edo oilategi batzuk ere ixten ari dire, eritasun bat dela medio, ez dakit nola den, eta zu konkretuki ekoizle bezala nola ikusten duzun gaia. Ez dira granjak ixten ari, baina bai hiltegira bidaltzen ari direla hegaztiak salmonelaren analisiak positibo ematen badu. Hau da, aspalditik, ni ekoizten hasi nintzenetik, hori etzen analisik egin behar oioen kakeen salmonela bazuten edo ez. Hori etorri zen Europako Espainia esportatzailea zenez, Ipar Europara esportatzen zituen arraultzak eta Europatik hori ekidin nahian behartu zuten neurri batean analisi horiek egin zezaten granja guzietan edo abeltegi guzietan. Eta orduzkeroztik 15 astetik behin egiten ditugu autoanalisiak. Gertatzen dena da, autoanalisi horiek positibo ematen badute, hegaztiak hiltzera behartzen zaituzte. Eta Nafarroan ez dute kontraanalisirako aukerik ematen ere. Beste toki batzutan kontraanalisia egiteko aukera baduzu. Kontua daia, Nafarroan gu dakigula, ekologikoei ari zaigu aplikatzen edo afektatzen edo dena delakoan egin dezan bakoitzak nahi duen irakurketa, baina aurten ja bi granja izan dire hiltegire bidari dituztenak, ez? Eta aitzinean izan zen bertze bat eta beti gu bezala abeltzain autonomoak integratuak ez gaudenak enpresa handiagotan edo kooperatiba handiagotan, ez? Eta ekologikoan ari garenak. Orduan, bioseguridaderen izenean beti esaten zaigu gu garela arrisku gehien dugunak, gu garela hain profesionalak ez garenak edo dena delako, ez? Kontua da, orain dekreto bat atera dutela, nahi dutela helduen urtean aplikatu, eta hor estutu nahi dakute gehiago adin diferentetako hegaztiekin lanean ari garenean. Gu adin diferentetako edo adin bat baino gehiago oio lotekin aritzen gara lanean, horrela mantentzeko urte guzian ekoizpena eta horrela gure markarekin lan egin alizateko eta horrela gure autonomia, gure abeltzain izaera defendatzen dugu, ez? Baina dekreto horren aplikazioa segun eta nola ematen den, hitzez hitz, segun nola aplikatu nahi den, segun nola interpretatu nahi den, orainik gehiago estutu aldakute, ez? Zeren behartzen aldakute bi urtetan behin granja guzia ustera. Eta hori ez da bideragarria, guk gure manejoa, gure lan egiteko forman guk ezin dugu granja urtean zehar inoiz ustu, zeren urte guzian hornitzen ditugu gure bezeroak. Urte guzian ekoizten dugu arraultzia. Eta izan genuen departamentuarekin bilgura bat,
Eta Nafarroaren berezitasuna da, bertze tokietan baino gehiago eredu hau segitzen dugula. Izan genuen bere garaian ikastaro bat, eta bagaraia 8 bat edo 6-8 bat baten batek utzi du ekologikoan ari garen ekoizleak, ez? Orduan, erran genion, kontua ez dela oiolote bat edo bertze bat izatea, baizik eta analisi hori trampa bat dela, edozein momentutan edozeini deus gabe usteko modua dela. Eta guk batzuk ez pentsatzen dugu hori batez ere nekazari ekologikoak afektatzea eta bakarrik ari garenean, ari garen hori afektatzea, susmagarria dela bederen, ez? Eta erran genion, gainera ez duela dekreto horren aplikatzeak ez duela deus soluzionatzen, zeren problema da interpretazio okertu bat, eta badakigu intoxikazio alimentarioak salmonelarengatik jendea intoxikatzen denean, normalean elikagaiak azken momentu horietan gaizki manipulatuta egon direla edo egoera txarrean egon direla. Baina jatorria ez da inoiz arroltzen, hau da, hor aurkitzen aldiren bakteriak ez dira inoiz arroltzetik heldu diren bakterio horiek. Eta hori badire estudioak eta estudioak. Baina sortu den paradigma zar hori akusatzen ditu beti ekoizleak eta arroltze ekoizleak, eta orduan kaketan bilatzen dute. Nik eskatzen dutenak asuntan da, guk ez dugula arroltzen kakik saltzen, guk saltzen ditugu arroltzeak, eta normala denez bai onartuko genuke arroltzen analisia egiteko, aber gure arroltzeak ez diren jangarriak edo badiren. Eta beti direlakoz jangarriak, zen demostratu da, positibo eman dutenak kaketan granja horietan, arroltzetan ez da salmonelarik aurkitzen. Orduan, pentsatzen kaketan badago salmonela, baina arroltzetan ez dago salmonelarik. Orduan, trampa hor dago. Eta naiz eta dekretori aplikatu modu batera edo bertzera, mehatxoa beti hor dugu, edozein momentutan, eta ja badira 3 granja ekologiko urte hauetan hiltegira bidali dituztenak. Ez? Eta ez da bidezkoa, aspalditik abeltzainek sufritzen dugun humilazioa da, gure abereak bidaltzea hiltegira, bat ere arrazoi gabe. Ze gaur egun badaki, zientziak badaki, eta industria farmazeutikak ez du aplikatzen negozioa, badaki gu organismo multizelularra garela, milioika bakteria ditugula eta milioika virus ditugula. Horren bakteria bat edo virus bat inoiz ez da arazorik deustarako. Hori delakoz gauza nimino bat gure osotasun guzian. Eta orduan olako trampak baina ondorioa zein da? Ondorioa da, azkenean ekoizlerik gabe gelditzen nahi garela. Ekoizlerik gabe gelditzen gara sektore guztietan, abeltzaintzan gero eta zailago da ekoiztea. Alde batetik merkatua dago, bertze alde batetik sanidadea dago, eta bertze alde batetik bertze presio ideologiko batzuk hirietatik heldu direnak, ez? Eta ondorioa zein da, azkenean elikagaien industria jabetzen ari dela jendartearen elikagai guzietaz, eta azkenean aiatuko da momentu bat, non aginduko duten haie guregan erabat, zeren jan nahi balin badugu, haien produktuak erosi beharko ditugu, ez? Eta gero hori pasatzen da, teorian ekoizle txikien alde, produkzio ekologikoen alde, ari dela gizartea teorian, baina gero, ematen baduzu urratsa ekoizteko, zailtasunak dira izan behar duzu erteko moduen TVO-tako superheroi bat, ez? Aurre egin behar diezu jartzen dizkizuten traba guziei. Eta gazteak nola animatu behartugu horrelako egora batean guzti honi aurre egitera. Txalde batetako jo guztiak hiltegira bialtzearekin ze ondori izaten du? Momentuko ondorioa da, baina epe luzerako ere azkenean berriz ere zerotik hasi behar, ez? Zerotik hasi behar duzu, eta guk oio talde diferentekin lan egiten dugunez, beharko genituzke lehenbiziko urtean sartuko gunen talde bat, eta handik urte erdira sartuko gunen 2 talde bat. Hau da, urte bat egon beharko ginen diru sarrerik gabe, eta hor egin duzun gastuekin ez da bideragarria ekonomikoki, ez komertzialki ere, zeren bezeroak astero eskatzen dizkizute arroltziak. Zuk ezin duzu hilabeteak utzi bezero bat,
hornitu gabe galtzen duzuelako ez bezer hori. Ez da bideragarria praktikan. Eta ematen du, departamentuko sanidadeko buruak bertzen planeta batean bizi direnak gertatzen dakute gure granja kirofano bat izan behar duela, eta ez dute abeltzantzaren errealitatea egunerokoa ezagutzen. Gainera, entzun behar izaten dugu profesionalak ez garela, eta bueno, nik eranion, nik baditu dela ja kasiko 2 urte arrautze ekologikoak ekoizten, eta ez balin manitzen profesionala, ez nuela horren bertze iraungo. Eta are gehiago, erranion gure granjak ez dutzela osasun arazo gehiago, problema ez direla mikrobioak, problema direla sanidadeko buruak eta eritasune egiten den interpretazioa eta bioseguridadearen historia guzti hauek sortu direnak eta gure gainetik jarri direnak eta azkenean jendea beti mehatxupean bizitzera behartzen gaituena. Oilategi industrialetan ere eman izan du ere kasuak ere, kakatan da behar bada salmonella, pteridella eta azkenean gertatzen aitzaki hori baldin bada edo zein industria mailan ematen aldute ez? Ez dakit, ni dakitena da bertze tokietan Nafarroan jokatzen ari direla askoz ere estuago historia honekin, eta kasualidadez ekoizle txipiak gara eta integratuak ez gaudenean arazo hau gehien omen dugunak, ez? Bai. Eta teorian nik esaten dietena izango zen zuzenena, bidezkoena, hau da, arraultzak analizatu, hori da saltzen duguna, hori da jendeak jan behar duena. Arrapazazu salmonella hor? Ez dago. Ez dago. Salmonellaren xuringoa antimikrobianoa da. Hor ez dago salmonellarik. Beraz, salmonella norbait kutsatzen denean, edo norbait intoxikatzen denean, ez da arraultze hortaik heldu. Heldu da, gero ondotik ze prestatu duen, zer egin duen, non eduki duen, eta elikagai hori etzagon egoera honean konsumitu alizateko. Honizalez gertatzen da maionesakin edo olako arroltzekin egindako produktuekin. Baina, bueno. Etorkizunari begira, duen urtean aplikatzen halko duten dekretu aldaketa hori edo, zuek espentsa duzu atzera pausua doraiek ematea, pixko bat gauza diren bezala baloratzea, hausnartzea, edo zaila ikusten duzu ezagit, orain ere uda partean gaude? Bueno, printzipioz ez badikute moldatzen balin bada eta dekrete horren interpretazio bat egiten balin bada, non guk oilo talde diferentiak atxikitzen altugun, eta konpartimentu bereziak balin badira eta onartzen balin bada hori, analiziak egin beharko genuke, loteka, eta hori onartzen balin bada, teorian ez genuke granja ustu beharko 2 urte eta behin. Baina, bueno, agian usten dakute berek analizi positibo batekin. Inoiz ez daki, gauza ez badugu soluzionatzen salmonellaren asuntoa, eta industriari ez zaio interesatzen, bere jakingo dute zergatik ez, zaio interesatzen hori soluzionatzea, baina garbi dago gu bezalako ekoizleindako salmonellaren asuntoa ez bada soluzionatzen, erran nahi dut, trampa hori ez bada kentzen, edozein momentutan hori da mina bat bezala gure zelaian, hori da gure zelaian. Hau da, minak ez badira kentzen, eroriko gara noiz nahi. Eta zuek ekoizle txikiak izan da, pixo bat ezagite igual duzu sentimentu hori pixo bat bakarri zaudetela, ez? Azkenean gizartea hor gaude ere, sindikatuak hor daude ere, baina ez da erreza, ez? Sindikatuak eskatu du konsegilaritzarekin bilgura bat, gai hau tratatzeko, ez? Sindikatu hor dago, hor dago, gertatzen dena orai gobernua paripean daude, gobernua noiz osatu, badakizu, orain hauteskundeak izan ziren aspaldi, baina gobernu ez da berriz osatu, gobernu zaharrak ez dakit atendituko duenen, baina sindikatuak eskatu du bilgura bat edo ez. Eta gero, gure gaiak, jendartea difuminatu da informazio soberakinakin. Orduan, errealitate, jendean metabersoan bizi da gaur egun. Lurrean, ez gara bizi lurrean. Eta lurrean bizi ez garenak, gauza uniz gertatzen dira eta pasatzen dira oharkabean larriak direnak. Eta intzuzen ere, komunikabideetan ateratzen den hori da, horretaz jabetzen gara, hori jakiten dugu, baina gertatzen dira uniz gauza, guria bezalakoak, pasatzen uzten direnak edo gertatzen orduan. Zaila da gaur egun
abeltzainek empatia lortzea gaur eguneko jendarte ereduan. Alde batetik dago animalismoa, bertze alde batetik dago ekologismoa, eta bertze alde batetik daude albaiteroen bioseguridadearen kontuak, ez? Orduan, zaila da empatiarik lortzea gaur egun abeltzantzan. Bai, Nafarroa mailan ikuspegi hori dute, ez dakit Europa mailan gaiaren inguruan ze jokabe dute beraiek, edo dan Europatik heldu. Guk erosten dugu batzuk, bezeroa gara, pentsu-etxe ekologiko Frantziat. Eta han esaten digute, hemen bezala, olako dekretorik, olako legerik ez dago. Olakorik ez dago Euskal Herriko autonomia erkidegoan ere. Orduan, Nafarroan eman nahi du, eredua izan nahi dutela bioseguridadearen kontuan. Eta Nafarroa izan behar genuen eredua ekoizle txikiak bultzatzen eta bidea errezten. Eta hortan, ekoizpen ekologikoan zorionez, eskualde bakotxean bagara bat. Ni nago baztanen, bertze batzuk daude Basaburuan, Imotzen, bertze bat dago, Basaburuan ere badago, bertze bat badago San Martin de Uns, bertze bat badago Irulegin, Iruña ondoan, eta hori da, azkenean da, ekoizlea eta ekoizpena hurbiltzea konsumioaren gana. Eta hori da teorian gainetik erraten dutena, de la granja a la mesa, Oiloaren ipurzulotik zuroa ora, hori da esaten dena, Bai, ikusiko dugu Mikel gauza nola joaten den, espero dugu, administrazioa edo sanitatea zeintzuz jokatzea, azkenean zu gaian aditua zara ere, zu ekoizlea zara, eta azkenean arrautzan arazorik ez baldin badago, ez dezatela trabarik jarri, Ikusiko dugu nola joaten den gaia, eta zu bitartean segi zure eguneroko lanean profesionala bai zara, eta konsumitzaileok zuen beharra bai dugu. Eskerrik asko, Mikel. Mil esker zuei, bai, nahi duzuen arte. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Oraingo honetan, Josu Sarobe, Nafar gobernuko albaiteroarekin gaude, eta Josu, gaurkoan solastuko zara batipat, bai behietan, eta basa piztietan ere ematen den eritasun baten inguruan, eta baita ere beste eritasun bat ardien inguruan ematen dena, halaxe da, ez dakit zerekin eduzun hasi. Dozeinekin hasiko gara, nahi bezu hasiko gara enfermedad hemorragika epizootika ditzen duguna, duk eritasun bat erreteko zara albaiterok, bi eritasunak harpatu gaituzte kontrapiez, atzendua ginen, edo adibidez enfermedad hemorragika honek ez ginen zautzen. Afrikatik torri da, eta gutxi gora bera badu antzaunitz mingain urdinarekin. Mingain urdina badakigu zer den denak, eta nola kutsatzen den. Orduan, hau antzaundia du, baita ere moskitoen bitartez edatzen da, hasi da Espainiako edo peninsulako hego-mendebalde hortatikan, pasatu da Afrikatikan erran dugu, eta moskitokin edatzen nahi da. Momentuz handago, eta sintomak baita ere badute antza mingain urdinarekin. Mengo hazien da, ez dago immunizatuta, orduan hasieran sintoma hori fuerteago dire, eta batez ere dire atxa, sartu, gero ultzera batzuk, mingainen entziak agoen ingurun, eta hola, aparra ere bai, orduan antza handia du horrekin. Aizte honeran dutena, moskitotik etorri da, horrek logikamente badu zerkusteko kanbio klimatikoarekin, eta moskitoarekin denez, kontrola ixe zailagoa da. Ez dakit momentuan ze neurri hartu dituzten, edo ze ari dire egiten? Ja, badire normatibak eta reglamentoak, eta murrizten da, logikamente, foko batetikan mugimenduak 150 kilometroko kuadretara murrizten dira, obligatzen dira analizes batzuk egitea, obligatzen da desinsektazionek egitea, eta saiatzen dira poliki kontrolatzen baino. Aurten igual ez zegu tokatuko, baina igual hurrengo urtean edo ondokoan nola zitzen badira gozak, poliki goratuko da. Gero azien da berak nola egiten dio aurre eritasun horre behin hartu ezkero edo? Momentuz honen kontra ez dago txertorik, eta ez da, por ejemplo, da behietan, ez da sobera fuerte atakatzen, ardietan apenas, eta oreinetan, eta gamotan, eta basauntzetan, bai da fuerte atakatzen.
Azien da, hiltzen da porcentaje zaundian, baina bajatzen du anitz. Eta da, historietan da, arnaseko problemak hartzen duzte, eta baita ere, larruen eta petekiak, ultzerak, eta analizatzen bali bade pulmonak ere bai, hartu dire. Bai, gero azindori bai edo bai ondorioak izango ditu, baina gero sendatzen da bere gisara ere. Bai, akitzen da, sendatzen alda bai. Hori da. Bai. Ikusiko dugu nola doan eritasun hori, eta gero ardien eritasunera pasatuaz, ze eritasun dugu gaitza? Hau pixka grabeago dugu, viruela ovina, kaprina ditzen duguna bai, da virus bat, eta kasuntan, bertzea pasatzen da moskitotikan, hau pasatzen da kontakto direktoen gatikan, kontakto xusenen gatik, orduan, arnasen gatikan, txuen gatikan, olako sekrezionen gatikan, pasatzen da. Unek igual, izaten aldu mortalidade bat, uneko 10-ekoa, baina arraskutxakorra da, uneko 70-80-90-laurogiekoa da, eta fuertea da, hauek atzendua zagon, baziren hor ekialdeko herrialde batzutan, eta sortu zen, moin dela ezakitu, urte bat, bi urte, eta batez ere ditugu fokoa Castilla-La Mancha alde hortan. Unek duena txarra da, batez ere, kuadra batean agertzen balin bada, kuadra oso elberdela. Badakigu logikamente ze kaltea den, zer eragina dituen. Orduan batez ere, kuadra batekin kontaktua dugulaik, inberda denak hil eta dena desinfektatu ongi. Badakigu Castilla-La Mancha handagola, baina baita ere badakigu, badaela, honez bada jendea, tarteka gaino, ez dira profesionalak eta ekartzen dute ardi hau, kurioso, hotela familiar bat, eta honez kasotan, ganadero txiki hauek, hobi bezala dituzten hazienda, igual ez ere konturatzen ze problema sortzen alduten. Orduan beti hartzen dugu, bai, hartzen duzu ardia bezinuari, bale, baina bada jendeare bai, igual, como hobi, nahi gabe, nahi duzuna, totala 3 ardiz egiten dute, igual kartzen alduela kanpotik, eta naiz eta nahiko kontrolatua daude fokoak. Castilla-La Mancha alde hortan, batez ere, beti eskapatzen alda, eta egia da, eskapatzen balin bada, problema handia sortzen aldu profesionaletan batez ere. Ez dakite, viruela honen aurrean txertorik izaten den, edo ez, edo... Bai, unein dako baitugu txerto batzuk, dependitzen du badire zepa diferentiak, eta ez dute denak efikazia bera, badire txerto biba, ditzen zen, bizia dena, eta hilea zain efikaza, baina gutxi gora bera badire txertuak, txertuak izaten dira inguruko haziendendako, kutsatuta ez dagoen haziendako, kutsatzen delaik. Ez du soluziorik. Ez, eta orduan garbitu behar da, zen beti oso kutsakorra da eta oso erresa da eskapatzea, eta ustea kuadra bat, pixka eta berke pasa, ez bena da garbitzea lehenbailen eta jazta. Bai, ikusten dugu ez dela egoera erraza ez, azkenean lehen sektore daudenak kostatzen da beraien etekinak ateratzea, gauzak oso garesti daude, eta parte, beti eritasunen bildur hori ez, hor dago ez, mamuri ez. Bai, batez ere, ikusten duguna, baita ere, bertze eritasun bat, egualaitzen duguna jendea virus del Nilo, dire sortzen batzuk kanbio klimatikoengatik, bertze batzuk erten du, kartzen dago zazinda kanpotik, guain ere peste porzina Kroazian atera da, peste porzina, horrek alde horretan ezin garbitu zai direk, hauniz kasotan dire kuadra txikiek, badakigu, kuadra txikesi total etxean, bai, total, batzutan ez dugu ematen importantzia, behar duten importantzia, eta horregatik batzutan inbertze kontrola, inbertze rollo, papelioa, total behar dindako ze bueltak, gehienetan gauza horien gatikan izaten dela. Oso Josu, eskertu beste behin zure azalpen hauek, eta beste bat arte ongi izan. Bai, berdin, zuei, arte. Badakizue, orain dela ja 57 urtetik, Amaiurren abuztuaren 15ean Artzai eguna ospatzen dutela, eta gurekin antolatzaileetako batekin dugu, gaude, Koldo Goienetxerekin. Bera, Koldo, ala da, zu hasiera-hasieratik hortxe bilizara buru belarri antolaketa lanetan, eta urteak agudo pasatzen dire, ez? Bai, lehenbiziti ni orden oitzen naiz, mutiko gaztia soldadu nintzen, hemen Gorramendin, voluntario, eta errantzuten bat behartzela herriko bat sartzeko federazionean. Beria behartzela, patxi urrutia, orden ja bai zain ja zahartxo baizien,
errantzaten bai, hau sartuko dugu federazioen hostan, eta horretik beti hor segitzen du gero, hasi nintzen jurado alde guztietara, pistorio, eta baina orai, eso den horretik hasi nintzen beti. Bai, egia esan, baina martxa hartua, beti ere lan ondia da, badakigu olako gauzak antolatzea lana ekartzen dula, eta azkenean ere dirua behar da, azkenean olako gauzak antolatzeko diru sarrera batzuk behar dire, heldu denari ere behar dena ordaintzeko, edo sariak hor daude ere, eta, bueno, kostatzen da ez, geroz da gehiago dirua lortze hori ez? Lanik handiena da hori diruak kontsegitzea, hau hartatzen du liburuxka bat, eta unekin alazten du. Normalean, leheno egiten dutena kontserbatzen dugu. Da, bagazik geota gauzik egiten, eta horren behar dugu geota sosik gehiago. Hortan dugu problema, bai. Horde, klaro, hazienda bako etxematen dugu, 30 euro tortzegatik. Bai. Eta ardiek eta horiek egiten dugu aparrako gobernuek eta azan gudalak, ardiena, baina begiena eta begorrena imar dugu. Bai, zentratuaz dira egunean, hartzai egunean, beti ere abuztuaren 15ean egiten duzue, amaiurren, eta zer da, zer duzu antolatua jendeak jakiteko, jendea animatzeko egun horretan, zer duzu antolatua? Bueno, beti bezalatu zein, goizean behatxetak sartu dute ardiek, izaten dire ardi buru beltza eta buru gorriek. Eta lote bakoitzean izaten dire 6 hariko, edo 6 buru eta hariko bat. Izaten dire 6 hiletetek 18etara, 18etek 36etara eta 36 hiletetek goiti. Nola buru beltz eta buru gorri denak igual, berdin. Gero izan dire begorra, iparraldetik horiko da 30 bat begor, gurtua eta berretonak. Gero hemendik izan dire 50 bat burgete. Gero izan dire 25 bat, 30 behi blonda, eta beste 40 behi Pirineika. Hori, behiak eta behorren kasuan izaten da erakusketa gehiago, ez? Erakusketa. Eske, bi hazienden konkurso leku berian, eta egun berian ez da izkein. Behar da, bada konkurso eta bestea esposizion. Besteak ez da iten al. Ez da laguntzik. Ardien kasuan bai buru horri eta buru beltzetan, lehiaketa, nor aurkezta da horre, bastan bidasoako dozein hartzai? Bai, bastan bidasoa, bortzire, maldarreka, dena sartzen da, gudazu ditu zuara mordi, dena sartzen dira. Hori da. Gero gazna lehiaketan izaten da, eta gero izaten da artesaua uniz. Eta artesaua joa sartu denetan Elizondoko ferietan bezala hasi dira, tortzen puesto patzen jendea bai. Orduan, zer ikusia izanen da, gaztaren kasuan, gazta lehiaketa ere gauza bera, ez? Gauza bera, zona beratzen du, bai. Ikusten da, ardi lehiaketarako aurkezten den ardi kopuru aldetikan edo hartzai kopuru aldetikan da gazna lehiaketarako jarraitzen dula edo kostatzen da jendea animatzea? Kostatzen da. Baina buru beltzetan soria geota gutxio da eta kostatzen da buru beltza harpatzea. Eta gainera ardia dago geota prestatu denek ez dute eske hemen zaila da dute denek. Gaten dugu gaztarak hilenta ez da diferente da, gaten dire aslanako kontroletxerokoa bakarrik hemen denetiz azten dut hemen hobeki prestatu dire hemen. Hobeki prestatu dire eta horta jende hitzen da presentatzera. Orduan esaten aldugu ja goizeko 9-etatik aurrera poliki-poliki jendea tortzea aldela, ez? 9-etako behar dute sartu dena. Behen lote laixo diena laixo, behen tokieten bote 9-etako. Eta, gero hori ere goiz osoan zehar, ez? Izango dira zen ikusgai? Azten dire kargatzen, han izaten da kustoko gauzek plazan eta denetan, eta azten dire kargatzen, biterdik aldera azten da zienda kargatzen. Eta, gero eguna zuek ez duzu hortan uzten bakarrik, baizik eta hartzai zakur lehiaketakin ere, beste urteo kuadrilla bat, ez? Berroite zazpi urte uzten inentu, eta 18 Patxi Etxeberria memoriala. 18 hori izaten da atxaldean, beti atxaldeko bortzetan izaten da desfilia, iparralden bada kostumbre, eta izaten da Elizetik hasite gainean desfilia eta arras politia da hori. Eta bost erditen hasten da, eskilekin batean, hasten da beti bordu berian konkursoa. Eta konkursorako ez dakila lotua duzu pixkoa da hartzai eta zakurra zenbatxo edo? Ina da, ameka zakur dire, bakarrik beti tentuko txapelduna, iparraldek hemengoak, ganduruzteko txapelduna dire gehienak, zengatiko gina ez dira asiek. Horreaz diten ginen iparraldekoak beti urteko txapeldunek, baina urten indute agostuen 13 ingarrante txapelketa, eta guk atratzen dugu hemen, dizte bat, nor diren eta dena, eta ez daku maten hastik iteko, eta heldu dire jazko txapeldunek.
Hori da. Aurtengoakin ez dugu itela, zengat ez dago baten enborik. Bai. Agospen 13 atxaldian, ez dago baten enborik. Bueno, ba, ongi da ere, iazko txapelduna... Hori, ari dire, eldun ez dago inberkotela itzinetu, eta baino, aurten ez da itena. Bai, gero beti ere, ba, telebistaz ere botatzen da, Artzai Segur lehiaketa hori, eta horrek laguntzen du ez? Horrek laguntzen dago hauniz. Batez ere liburu hizkuntzen ahertzeko. Liburu hizkuntzen da, hojain lauetai bat, 120 euro. Erdie 240 euro, eta hoja osoa, hoi da lagunte 50, baina horre badu derechua gero, belaien patzeko pankarta bat publizitateak. Publizitatekoa, bai. Hortan bera biltzen dugu 13-14 ja publizitateko pankartak. Horrek laguntzen dugu, eskoa telebista laguntzen, berak ez dago josmaten. Baina horrek publizitatea indeko laguntzen dugu nitz. Bai. Gero lehiaketa, urteroko, azken urteetako gisako probak izango dire edo? Beti berdinek. Adidea, luzilekoetan aldatzen, baina ez du resultatzen horrek. Hemen zailtxote, hemen bandera gehiago da ize eta zailo da. Hori da. Bate bera, Euskadiko kampiona bera, ez da heldu, zengatik errantzuk gandu duzten ez zuenin eta usten ez zuenin. Jendiera gehiago da, hemen, ardik ere bezetara itzen dira, amortza, amasei ardikin, hemen dira 30 ardi tropan. Eta dena zailo dela eta ez. Ez dela torriko dela gustera, baina ez diola zakurri jausin. Bai, banderana ere batzuk kontra dire, ez dute gustoko banderan proboiek. Hemen denek egiten dute. Bai. Pixko prestatu behar dela, ez, hortarako eta... Bai. Leheno ala zen, horrekin zen. Horre aididek entzen, baina ez du olola segitzen du. Bai, ezagite zonaldeko hartzaiaren bat edo izanen da, edo... Bai, hemen zonakoa, hemen Kostariko ardakoa, Paulo, Julen Arburua. Denak nahi behizu pateko dazkitutu zenak, zakorrenak, baina denak guk hartzetu txapeldun guztiek, baina hemengoa bastango edo hemengo zonuntako bidazo aldeko edo maldarrekoa nahi duena presentatzea da, ez nahi badu lehenbiziko aldi izenagatik presentatzea. Bale. Erraintu gizenak, da Antonio Alustiz hau zakura aske, aresokoa da, hau den Naparrako txapeldunea bidazio goi urtez edo. Gero hau ezten dugune Julen Arburua, lekauzkoa zakur ipar, gero errandu bestia Juan Miura eletakoa, zakurre luk, unek erramar da ondarrik iruetan ibazio duela maioren. Jazko txapeldun ere, kartzen da beti, ondarrik iruetan ibazio du. Hau de, eletakoa baina urrusken bordakoa da berez, behaz ondarra. Gero du Josek Jauritxe, Baigorri, iparraldekoa, zakurre pop, hau de, jazko iparraldeko txapelduna eta oinateko azpitxapelduna. Gero Jan Aserite Guarai, Joldikoa, iparralde, zakurren ere, hau de, iparraldeko azpitxapelduna. Gero du Gorka Etxanez Azkoitekoa, Gipuzkoa, zakurre laster, hau de, borden kolietan, Gipuzkoa eta Euskadiko txapelduna. Gero Mikel Aizpurua Oiartzun, Gipuzkoa, hau zakurre Txuli, hau de, Gipuzkoako azpitxapelduna. Erran bada, unen emaztea dena, Euskal Telebistan mitetzen dena gero konkursoan. Konkursoa, Gero du Javier Zubiaurre, hau Motikokoa, Gipuzkoako txapelduna. Erran bada, odire borden kolikoak eta hau de zakur gorriekin. Gero dugu Aitor Urien, Abadino Bizkaia, hau zakurre nahi, hau erran bar da ez dela txapelduna. Baina betitik izan gintuen problema hondi leheno zakurre karpatzeko, eta Urientarrak beti horri zentu. Aite, bere osaba edo bera beti, eta beti kumplitzen dugu egin, beti segitzen dugu. Gero Angel Berona, hau zaiakoa da, Bizkaia, zakurre jai, kampeona Bizkaiko eta Euskadiko txapelduna. Zakur librea. Gero, Bitor Bengoetxea, zakur librea, zakur gorrietan, eta Bitor Bengoetxea, hau Galdakoakoa, Bizkaia, zakur izar, Bizkaiko azpitxapelduna. Hau ez erran behar dugu, nakela aitzen zen ere zakurrekin, aitzen omen da zakurrekin hau nizte, bazituela ibela hemen 10 urte jurau. Horai, azten edo txakurrekin. Bada Artzai eta zakur kuadrilla, beti ere... Amaika, hori. Beti ere garrantzitsua izaten da eguraldia ere, ez? Gauza asko aldatzen dela, idorra eta berori gabe itea edo izugarrizko beroa edo euria unitzitea... Izugarrizko beroa ez da ona, ez da ona. Zen bat da, Asturiano batean nahi duela inondik etorri, baina ez da luzetzen da eta... Gero gaztoak ere gaten diregu eta Asturiatzik eta gautzek eta... Osongi, Koldo, zoriondu bai zuri eta antolaketa lanetan aritzen zareten guztioi, azkenean egun oso polita antolatzen duzue, eta ikusentzulei gonbitu ez, azkenean uztuaren 15-ean, 15
beste eguna beti izaten da, Beti beste eguna, bai. eta badute itzordua, azkenen ikusteko azien dauna, tartzai segur lehiaketa, eta... Eta gero suertia dugu, besta dela hemen iparraldean, porque gu jendien erdi iparraldetik zatzen dugu, eta horretan ere beti besta da, eta horretan badu suertian dugu. Bo, ongi Koldo esan dakoa, eskerrik asko eta ongi izan. Bai, eskerrik zuzuei. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.